dizuete landaren galketa sexuala lorei esker. Zepaloa oinarrian dagoen orto berriak dira. Koronari eusten diote eta obulutegia babesten dute. Hau dira. Hau petaloak dira. Petaloak kolore kostuak dira. Loreak animali polinitzaileak, intsektu eta zenbait hegazti ekartzeko bilatzen dituenak. Petaloen multzoak korola osatzen du. Lorezilak lorearen ugalketa organo ariak dira. Arizpi batez osatuta daude eta antera izeneko zakutxo bat dute muturrean. Anteraren barruan polen aleak daude. Ale horien dituzten hain zuzen zelula sexualak dira. Piztiloa hau da. Lorearen ugalketa organoenea da. Botila forma du eta haua lorezakia deitzen da. Obulu arterian obuloak daude. Eta honekin